bat postu daude denea, 21 postuetatik 6 herritar daude eta 7 bat umeak antolatutako postu bada. Eta, pixka variedade guztie da, eskulanetatik hasi, herriko baratzetako produktuetatik hasi, gazta, pixkat arlo guztik ikutze dituzten postuk daude. 11 laurden gutxitean hasi gea pixka txistularikin, eta gero 11etan azoka irikierakin, eta ordu berdinen 11etatik ordu bita azokak iraute duen denbora guztie, udaletxe azpin dago herriko ikasle batzuk daude urte guzti nahituienak margolanak edo margoketa ikasten, eta beraiek iazko kurtsoan intzituzten lanen erakusketa bada udaletxe azpiko areton. Eta gero baita 11etatik 12 erdita eukideu ekogunen eskutiken aztibombak izeneko umentzako tailer bat. Nik uste, 2 urtez behin itean horrekin jendek ilusio bat behintzat eukitzeula, ez? Ez dela urteroko goza bat, hainbeste errepikatzeana, eta bai postun aldetiken eta bai herritarren aldetiken eotela ilusio bat. Adibidez, postu batzuk beraiek prekupatzei edeitzea ikastei eta berra urten azoka ingoan. Eta urtetik urtea postu bat edo 2 berrik behintzat izatei, orduan pozik bai. Goizetik anolako egualdia ateatzeune, jendea etxetik ateatzeko ere asko zerrexagoa da. Orduan, bai, nahiz da larun batea izan, jendea igual pixka berandu xogo hasta, baina gaur egie da 11 erditako pixkanaka jendea hasiala. Printzipalki egualdik asko launtzeulako, hori da netzako importantena. Baserritarren jantzina berriz, pixka gehiago kostatzen zaigun gaie da. Nahiz da deialdia beti, ez da igual hainbesteko parte hartza baserritarraz jantzitakoa, baina gaudenak ilusokin gaude eta nik uste urteroko deialdi izango ala, nahiz da igual ez da olako arrakastaik euki eskaera horrek. Momentuz oso pozik, gero valorazio importantena postuz postu jutegean garaien galdetze izangoa, baina momentuz plaza ikustean bezala jendea badabil, erakusketan ere baita jendea banatuta da, orduan momentuz pozik gaude.